Kaixo eta onkixin bertzegun batezunat magazinera gaur abenduaren 27 da. Asteartea bestondoaren eguna edo post bestondoaren eguna eta hementxe gaude begizuluekin, baina gogotsu bi elkarrizketa egiteko. Gaurkoan lehenik eta behin, Peio Pellejerorekin egonen gara, bera Nafarroko Gobernuko kanpo harremanetarako zuzendaria da, eta haiek Nafarroko Gobernuak eta bertze erakunde batzuek liburu berezi bat atera dute. La huella navarra en el Far West izenekoa, eta bertan kontatzen da Amerikanuen bizitza edo Ameriketara hartzain gisa joandako Nafarroen bizipenak zein izan ziren, milaka Nafar joan ziren, batez ere Nafarroa iparraldetik, eta hortzen ikusiko dugu, bai argazki bilduma bat eta baita kontakizunen hortzen bilduma bat baitere. Bigarren elkarrizketan berriz, Maialen Marinekin egonen gara Gaiarreko komunikazio arduradunarekin, orain egur berri hauetan Gaiarreko zikloa zein izanen den kontatzeko, eta baita ere 2023rako zer programazio pentsatu duten kontatzeko. Hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Hasteko, efemerideak. 1870 garren urteko abenduaren 27 zen, atentatua egin zioten Juan Prim generalari Madrilen. Tiro haien ondorioz hilko zen 3 egun geroago abenduaren 30ean. 1958 garren urtean NDF edo MFI nazioarteko diru funtsa sortu zen. 1974ko abenduaren 27an berriz Ned Madrel Man uharteko arrantzalea Manexera ama hizkuntza izan zuen azken hiztuntza jotzen dena hil zen. Eta 2003an Enric Barnat, Espainiar enpresaria eta Chupa Chupsen sortzailea hil zen 80 urte zituelarik. Aste honetako agenda kulturala. Gaur asteartean, bigarren eskuko arropa azoka laban atxaldeko bortzetan. Baita ere, kantu kolore esna zaitez ikuskizuna baluarten 6:30, eta Utsun eta Geltriok hartze gaur egungo txalapartaren aitzindari izan ziren Jesus eta Jose Anton hartzeri egindako omenaldi den diska aurkeztuko dute, Nafarroako liburutegian atxaldeko 7:00. Asteazkenean, Odei Magoak sentsazioak ikuskizuna berria aurkeztuko da, non ari bezala teknologia berriek aztertzeko erronka onartu baitu. Gauzak hainbeste aldatu dira ezen orain smartphone batekin besapean jaiotzen baikara. Atarrabiako kulturretxean 6:00. Eta Anari Alberdi idazle eta musikariaren Gari eta Goroldiozko liburuaren aurkezpena Katakraken atxaldeko 7:00. Eta Akitzeko Labaren epizentroa mikroerakusketen zikloan Mikel Edortaren erakusketa. Abenduaren 28tik aitzinera, atxaldeko 7:00 aitzinera ikusgai egonen da Laban. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu handi batean, lan erreformak boskoiztu egin ditu 24 urtetik beherakoentzako kontratu finkoak. Aldizkako langile finkoek gora egin dute urteko lehen 11 hilabeteetan Nafarroan. Mugagabeek zerbitzuetan eta nekazaritzan duten pisua da gehien hazten dena. Kontratuen 25% finkoa da, baina muga hori ezin da maiatzetik gainditu. Hezkuntzako inbertsioa 28% hazi da hamarkada batean Nafarroan, aurrekontua gehien handitzen den komunitatea da. Argazkian, Osasunako jokalari gazte batzuk gola ospatzen eta izenburuan neskak abiatzen dira. Eskolarteko txapelketa martxan dago, emakumezkoen 32 taldek txapelketa hasi eta gero. Berri gehiagotan, Pepek inoiz finkatu ez duen hauteskunde eremua bilatzen du Nafarroan. Eta herriberako 8 udalerrik biztanle errekorra dute dagoeneko. Diario de Navarran lerroburu nagusian, beroak eta COVID-19ak 926 heriotza eragin dituzte Nafarroan aurten. 420 heriotza baino gehiago koronavirusaren ondorioz gertatu dira eta 129 temperaturaren ondorioz. Uda honetako 3 bero olatuetatik uztailaren erdialdekoa izan zen gogorrena. Argazkian jendek eta futbol zelai baten alboan eta izenburuan taxonar gainezka. Gorritxoen instalazioetan 100 lagun bildu dira eskolarteko txapelketa eta osasunaren entrenamendua ikusteko. Berri gehiagotan, 13 lekualdatze eta 28 hartatu Iruñeko etxe bizitza batean izandako sute baten ondorioz.
Sutearen jatorria berogailu elektriko bat izan zen. Kalte arinak kea arnastu zutenengan. Gara egunkarian, lerroburu handi batean, 115.000 pertsona baino gehiago daude Osakidetzako espezialista baten hitzorduaren zain. Sagarduik emandako datuen arabera, espezialista batentzako hitzorduaren zain dauden pazienteen metaketa 20,8 hazi da 3 urtean, eta probaren bat egiteko zerrenda 193 gizendu da. Argazkian emakume zenbait pankarta baten atzean eta izenburuan komunitate kurduaren aurkako eraso berriari buruzko galderak. 1.000 pertsona omenaldia egin zieten atzo Parisen ostiralean komunitate kurduaren aurka egindako arraza erasoaren 3 biktimei eta Turkiako estatuari gertakarien atzean egotea leporatu zioten. Bertze lerroburu batzuetan, mediku baten hitzak medikalizatzean bazterruzten da minaren iturria, baita ere Lakuak eta Madrilek zerga berrien kontratazioa jorratuko dute gaur, eta memoria gara kolektiboak dio M3aren memoriala geldirik dagoela. Eta berria egunkarian, Osakidetzako kanpo kontsulten itxaron zerrenda 16% ditu da 2019tik. 110.000 herritar baino gehiago daude zain hartatuak izateko. Traumatologiak du jende gehien esperoan. Proba diagnostiko bat egiteko zain daudenen kopurua bikoiztu eginda azken 3 urteetan. Argazkian berriz, Jon Miranderen argazkia retratua eta izenburuan Miranderen lilura 50 urte geroago. Bihar beteko dira 50 urte Jon Mirande zendu zenetik, laudorioak nola kritika gogorrak egin izan dizkiote idazleari. 6 kulturagilek egileari buruzko iritzia eman dute. Amaia Elizaldek adibidez, faktore askok egiten dute Miranderen proiektua harrigarri. Bertze argazki batean berriz, Aitziber Sarobe eta Iñaki Bartzena ekintzaile ekologistak ageri dira eta izenburuan mugimendu ekologista alternatibak azaleratzeko lanean. Berri gehiagotan, martxoaren 3ko memoria zentroaren egitasmoa izoztuta dagoela salatu du Memoria Garak. Eta ertzaina hipotesi guztiak aztertzen ari da Bilboko itsasadarreko gorpuaren kasuan. Gaurko eta biharko eguraldia. Asteartea hodeitsu eta lainogune batzuekin hasiko da. Gainera ipar isurialdeko toki batzuetan noizbehinka euri pixka bat egin dezake. Arratsaldean ostarteak agertuko dira eta oro har ateri egonen da, baina ez da baztertzen zaparrada isolaturen bat botatzea. Haizea suabe eta aldako horribiliko da. Temperaturan ez da gora bera handirik espero. Eta bihar, asteazkenean, hego haize bizia izanen dugu bueltan. Gainerakoan eguna zeru garbiarekin eta barnealdeko hainbat tokitan behe lainoarekin esnatuko da. Arratsaldean mendebaldetik lainotuz joanen da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin eta egunaren amaieran zerua estalita geratuko da. Haizeak hegoaldetik joko du bolada gogorrekin batez ere mendebaldean. Temperaturak koska bat eginen du gora Kantauri isurialdean, baina goizeko temperatura jaitsi eginen da, eta lainoa iraunkorra den eremuetan giroa hotzagoa izanen da. Ni baztandarra naiz eta behin baino gehiagotan gertatu zait hortik ibiltzea paseatzen baztango zokoetatik, baita bertizetik eta bar. Eta derbete ikuste hor palmera bat, eta erraten zu palmera unondik demonio atera izin da. Eta orden galetzen diozu Mari edo Itari edo Itxirita dizu, bai hori Amerikanoek ekarritakoa da. Eta etxe batera ikusten zu aski doktorea, eta bai hori anaiak, Kaliforniako anaiak bidalitako dirutik etorre da. Bueno, badirudi halako konexio bat dagoela baztandarren orokorrean, Nafarren eta munduko bertze zati horren artean, eta hain zuzen ere gai hori pixket izpide hartu dute, Nafarroko gobernuak sustatu duen liburu batean, ikerketa batean, gero liburu bilakatu dena, La huella navarra en el Far West izenekoa, eta hain zuzen ere, liburu hori zertan datzan argitzeko, hemen dugu gurean, Peio Pellejero, bera eremu arteko kooperaziorako eta kanpo egitargorako zerbitzuko zuzendaria da. Eta hemen ibili da proiektu hau xaixatzen. Atxaldean, Peio? Arratsaldeon. Mila esker gurean egotegatik, Peio. Bueno, lehenik eta behin galdetu nahi zutola orokorrean, zer da liburu hau, zer da argitaratu duzuen
Far West, bueno, la huella navarra en el Far West delako liburu hau. Bueno, da liburu batzu bastandarra izan da, esan duzun bezala, harreman izan duzu momenturen batean edo bestean fenomeno horrekin, ez? Da, liburuan kontatzen da pixka bat Euskal Artzainen bidaia Ameriketara, ez? Eta horre guk kanpo ekintzarako zuzendaritza nagusian, hemen gobernuan, finantzatu egin dugu partzialki ikerketa akademiko bat, laia ikerketa taldeak egin duena, fenomeno hau islatzeko eta estudiatzeko. Bukatu gabe dago indikan ikerketa, baina guk ikusi ginen materiala, eta ikusi genuen ere kriston indarra zuela, ez bakarrik edukia oso aberatsa zen, oso datu bitxiak kontatzen ziren, baina gero eraskin gisa eman ziguten hainbat material grafikoa, eta material horretan ja ikusten zen lerro narratibo bat oso interesgarria pixka bat fenomeno hau modo divulgatibo batean erakusteko. Eta orduan hoize egin dugu, ez? Kontzeptualizazio hori txosten potolo batetik atera datu batzuk, datu adierazgarrienak, eta gero argazkiekin ere, halako imaginatu ginen oroitzapen album familiar bat, baino kolektiboa. Ze azken finean, material grafiko hori, batez ere argazkiak ziren, ez? Argazkiak ziren, denok etxean dauzkagun argazki horiek, ez? Familiakoak. Eta oso gestatzen dena da, familiakoak dira, baino kasu honetan, familiakoak, baino igual amerikanos edo cowboys jantzita edo oso bitxiak ziren, ez? Eta orduan hortik abiatuta egin dugu, liburu bat divulgatibo, pixka bat, balorea emateko ere fenomeno honi, ez? Omenaldi gisa, beraz, ulertzen dut. Omenaldi hau, Peio, ez da egin behar bezala orain arte, erraten genuen, jendeak inguruan baditugula halako fenomenoak, batez ere Nafarroako eremu batzuetan, dene baditugula hor ezagunak, baina, orain arte bederen ez da kasu egin behar bezalako memoria ariketa hori, ez da? Bueno, bai, egin da. Guk nahi izan dugu egin gure omenaldi pixkat instituzionala, ez? Gobernu bezala, balorean jartzeko pixkat, ez bakarrik fenomeno zehatza hau, ez? Liburu honekin egin nahi diogu omenaldi bat migrantearen migrantei, ez? Orokorrean, ez? Pixka bat esperientzia hori bizi izan dutenei, ez? Bai Ameriketan, bai Hego Amerikan eta bai beste toki batzuetan. Fenomeno bitxia iruditu zitzaidun eta oso material polita genuen pixkat omenaldia egiteko. Baina galderari bueltatu, zein zen zehatza egin didazun galdera? Omenaldia, baina... Bai, bilatu dela nola baitere egitea memoriarik eta hori, baina zuk aipatzen zenuen, hori ere egin atela, baina, kasu honetan instituzionala guatzen. Eske bai, barkatu, memoria landu eginda, badira Nafarroan, elkarte batzuk, memoria hau pixkat gordetzen dutena, bata dago kokatua Lesakan, Euskal Artzainak Ameriketan elkartea da, beste bat dago Erro Ibarrean, Lutxederde izenekoa, badago beste bat nik dakidanez Aezkoan, Iratiko Bortuak deitzen dena. Eta horiek ari dira pixka bat lantzen fenomeno honen memoria aspalditik, ez? Eta bai, horregatik esaten dut, eta gainera kolaboratu egin dute, liburu honetan, eta eskertzekoa da ere haien kolaborazioa, argazki gehienak iturri horietatik datoz, ez, elkartetatik. Beraz, memoria landu eginda, eta orain gu pixka bat, gure aportazioa egiten dugu gobernu bezala. Konta ikustu pixkat fenomeno ontaz pixkat irakurtzen, harritu nagoen lehendabiziko gauza da, 13.000 nafar inguru abiatu zirela, ezakit 20. mendean zehar, ezakit zehazki nola den zifra hori, baina, behintzat zenbaki potoloa. Bai, datu hori, ez dakit, nik uste atera dela periodiko batean, baina ez da zehatza, kopuru zehatza guk ez dakigu. Fenomenoa guk liburuan agertzen dena da, den mendeko 50. hamarkadatik aurrera, sartzen da pixka bat liburu honetan, eta laia ikerketa taldeak egin duen txostenean.
Baina fenomenoa askoz aurrekoa da, ez? Bueno, ja emeretzigarren mendean ere, pues badira hor testigantza batzuk, badago adibidez liburu bat idoatek egin duena, eta hor adibidez esaten du, harrek ikasten du hain zuzen ere, estudiatzen du baztango fenomenoa. Eta emeretzigarren mendean berak estudiatutako denboran, eta nik uste dut dela baita ere 50. Hamarkadatik aurrera, pues 5.000 baztandar joan omen ziren Ameriketara. Eta gero gehiago joan ziren. Oso zaila da, jakitea zenbat diren. Badago beste datu bat, liburuan aipatzen dena, orokorrean Nafarroan, joan den menderen hasieratik 70. Hamarkadara arte, 100.000 nafar bueno, pues joan zirela, emigrante bezala. Orduan, datuak bueno, oso baina hor zehazki Ameriketan dauden nafarrak zaila da esatea. Aipatu behar da, nafarrak Ameriketan kokatzen direla Bask taldearen barrenean, euskaldunen artean, eta Amerikan ondako denak ziren euskaldunak, eta bizitza ere egiten zuten Bask Club inguruan, euskaletxeen inguruan, eta bueno, kolektibo horretan gehienak ziren nafarrak, basen nafartarrak eta goi nafarrak, eta bizkaitarrak, kuriosoki, arabarrak eta gipuzkoarrak ez hainbeste. Eta bai, orduan liburuan kontatzen da pixka bat nola joaten ziren, zergatik joaten ziren, nola antolatzen ziren bidaiak, hor aipatzen dira adibidez Ana Mari Marin eta Maria Jose Marin, eta haien agentzia, Elizondon eta Iruñan zeukatena, ze haiek kudeatzen zituzten bidaiak, eta oso papel bueno, importante izan zuten fenomeno honetan, ez? Hor aipatzen da baita ere, han Ameriketan bazegoen bueno, agentzia batzuk kontratazioak egiten zituena, eta bueno, badire baziren batzuk, eta hor bueno, pues, nagusietako bat zen Western Rail Association, ez? Eta haiek egiten zituzten kontratuak, ez? Normalean 3 urteko edo 3 terdiko kontratuak ziren, eta gero itzultzen ziren, batzuk gelditzen ziren hemen, dirua irabazten zuten, hemengo soldatekin konparatuta diru polita irabazten zuten, eta batzutan, bueno, pues, diru horrekin pues, pisu batean sartzen ziren, eta hemen, Nafarroan, bakizu, maiorazgoaren instituzioa bazegoen, eta ura izan zen, pues, bueno, motivazio, bueno, kausa bat, ez, alde egiteko, orduan seme-alaba asko eukitzen ziren, eta, bueno, pues batzuk, denondako ez egon dirua, ez, orduan batzuk igual apaisa joan, edo zerore, edo bestela, pues, emigraziora, ez, eta gero ere gerraren kontuak, ez, gerraren ondoko ondorioak, eta, bueno, pues, kontu politiko hoiengatik ere jende asko joan zen, ez? Eta bai, hori aipatzen da, eta gero nola zen haien bizitza gogorra, horre egoten ziren karabana batzuetan, hemen igual, ez dakit, igual hartzantzekin batzuk esperientzia zuten, beste batzuk ez. Eta ara joan eta 5.000 ardikin bueno, gobernatu behar zuten hola, hartalde polit bat, eta bueno, oso, eta bueno, pues, batzuk kontatzen dituzte haien historiak pues, sugeekin, ez, edo hartzarekin, eta, bueno, baita ere, bazuten bitxia daz Euskal Artzainak eta bakeroak kolboiak, ez zuten oso harreman ona, haien artean, eta batzutan, pues, hori, bueno, borroka edo, bai, arazoak izaten zituzten, bai, eta gauza horiek kontatzen dira, bai. Peio, ez dakit orain aipatzen duzula liskar horiek, edo, bueno, gatazka horiek egoten zirela, ez dakit badakizuen nolabait
arrazismoa ere pairatu zuten hartzaile hauek, nolabait ere bask horiek, bakizu ez, migranteak zirela, eta ez dakit horretaz zerbait agertzen den liburu. A ber, baliteke, ez da hori, hola, modu horretan, zuk esaten duzun bezala, ez da horrela aipatzen, baina bada testigantza bat esaten duna, pues hori, amorra ematen zitela bakeroei edo kauboiei, baske, euskal jendea, pues, kontatzen duena esaten du oso langileak ginelako esaten du, ez? Eta horrek ematen zien amorroa kauboiei, gaina hau bastandarra da, hori esaten duna, aleman apellidokoa, okerrez banago, arizkungoa, eta esaten du, bueno, eske gu oso langileak ginen, eta horrek ematen zien amorrua, ez? Eta gero tabernetan sartu, eta berriz esaten zuen, gu binaka joaten zinen badazpada, Bai, eta bueno, bakizu arrazismoa ez dakit, baina migrazio fenomenotan oso normala da, toki batera joaten denean kolektibo bat, pixka bat, ikustea bestea bezala, ez? Baina hori normala da, hori ez dakit, universala esan behar nun, baina ez bada universala, iaia universala da, ez? Beti, eta hemen ere batzutan gertatzen zaigu, ez? Arraro bezala ikusten dugu beste jendea, pues beste toki batekoa delako. Baina bai, baliteke. Ohikoegi, segurazki ere, fenomeno horiek gertatzen. Bai. Peio, hartzain joaten ziren. Erran nahi dut hori izan ziteken edo ez, bueno, ez dakit, pentsatzen zuten edo ez dakit, igual hemen bastandarrak ez, Nafarrak orokorrean hartzaionak izango zirela edo, bueno, dena delako arrazoiagatik, baina ofizio horretara bideratzen ziren. Ez eraikuntzara, ez bertzeko gauzetara, hartzaintzara. Bai, bueno, pioneroak aurreko historia, aipatzen da pixka bat, garai batean 19. Mendearen bukaeran eta 20. Mendearen hasieran joate ziren gehiago urrearen sukarrera, pixkat urrearen bila, Baina, ura amaitu zenean, edo ikusi zutenean, bueno, zetzela inbesterako, edo orduan hasi ziren, pasa ziren pixka bat beste lanbide horretara, ez? Hartzain, bueno, arlo horretara, ez? Eta hor, gero, estatu batuetan murriztu egin zuten, migrazio flujo hori, eta gero, munduko bigarren gerraren ondoan, berriz hasi ziren, zekao, Kaliforniak izan zuen kriston garapen ekonomikoa, eta ardien sektoreak ere kriston hazkunde handia izan zuen, eta orduan hasi ziren berriz deitzen Euskaldunak gara joateko hartzain gisa, bai. Bai, gero, lehen esan bezala, 3 urte eta erdiko kontratua zuten, gero itzuli, gero batzuk betatu, eta batzuk, ja, han gelditu zirenean lanbide aldatu zuten, ze oso gogorratzen, eta beste lanbide batzuetara dedikatu ziren. Ez hor batzuk jardinero, beste batzuk garraiolari, eta batzuk egin zituzten ere negozioak. Hor aipatzen da kanpostarren kasua, hauek orondrizkoak dira, Erro Ibarrekoak, eta hasi ziren hartzain, gero beren eremu propia erosiomen zuten, eta nekazaritzan segitzen zen, gero espezializatu ziren, eta hasi ziren ekoizten almendra, eta guain dira Campos Brothers enpresa, oso enpresa almendra munduan munduan oso handia, bai. Almendrak, beraz, hemen, Nafarre sortutakoak, zegoetak ematen dituen munduak. Peio, aipatzen zenuen, haundizetan baldintzak gogorrak izaten zituztela, eta pentsatzen dut kontakizun horietan errepikatzen den zerbait izaten dela bakardadearena, ez? Haunditzek erraten dute, gantzen, zuk erratako 5.000 ardirekin, ardiak baino pertsonak guti. Bakardadea, ez da, pairatzen zuten. Bai, hori kontatzen dutenez, ura izan zen arazo nagusitako bat, eta hor, han Far West horretan, ez, mendebalde urrun hartan, ez, pues, badira basamortuak, eta batzuk igual rantxo batean zeuden basamortuan, ez, eta pues igual
ikusten zuten noizbenka kanpero deitzen zena zen pixka bat jateko eta jantziak eta eramaten ziezkieten eta kanpero lana zegoen, ez? Eta igual, pues, bestakit, bi astetan behin ikusten zuen bakarrik pertsona bat, eta bai, bakardadea omen zen oso arazo handia, eta bueno, baten batek pues, bizitzak enduzun. Osea, bai. Horra, agertzen zen, norbait batzuen kontakizunare bai irakurri dutenen, pues batzuk ere, ia 3 urte behintzat, pertsona gutxi ikusten bederen ez, hortzen. Bai. Ofizio horren gogortasuna, peiozuk aipatzen zenuen ez, gero bai soldata handiak, baino ze preziotan, ez da? Bai. Hoxen, fenomenoiek. Peio, ez dakit hortzen argazki hoiek ikusten, baten bat, hola, buruan geratu zaizuna irudi hoietatik? Bueno, badago bat oso niri asko gustatzen zaidana, eta da, gaina da, mugaireko gizon batena, Goñi apellidukoa, eta da, bere karabanaren aurrean, kauboiren gorrokin jantzita, eta, bueno, ematen du kauboi bat, eta, bueno, horre karabanaren atearen gainean jartzen du home, etxea. Eta oso bitzia da, eta gainera, personajea ere oso, bera han bizi da, okerrez banago, eta bertso zale amorratua da, eta bertsolaria. Eta beti bili da bertsotan, Ameriketan, eta kongresuan, Estatu Batuetako kongresuan ibili da bertsotan, eta gero hor bazeon ere, Estatu Batuetan, txapelketa bat, munduko txapelketa bat, bueno, horren inguruan, ez, pixka bat, improvisazioaren inguruan, ez, eta hor badira bertsolariak, baina beste bakarrik euskalduna baizi, beste kultura batzuetako abeslariak edo improvisatzaileak, ez, badira adibidez, okeruz bana honik, Sicilian ez, beste Korsegan ikustu bai, Korsegan edo Zerdeñan ere badira, eta, bueno, beste toki batzuetan, eta Estatu Batuetan bai, indioen artean ere badago, bueno, beste teknika bat improvisatzeko, eta, bueno, Nafarroa ibili da hor bertsotan, eta, bueno, beti eraman du bertsoa pixka bat, balore kultural bezala, eta oso historia interesgarria dauka, bai. Argazki bakoitzan atzean historia bat, edo historia handana bat, beraz, bueno, liburu ederra, hortzen, liburuan edukitzekoa, eta ez dakit, Peio, niri ere iduritzen zait, bukatzeko ematen duela, lehen aipatuzun migrazio horren inguruan ere hausnartzeko, zeren handitzetan gaur egun nola ikusten ditugun, ez? Migranteak mehatxu baten moduan, nola izaten ditugun gure pauta erabat arrazistak kasu handitzetan, eta, bueno, behintzat tolerantzierako antidoto bat da pentsatzea gu izan garela migratzaile handienetako batzuk, noizbait ere haitu dut munduko herrialde migratzailena, erresuma batua bera izan dela, milioika pertsonekin, beraz, bueno, honek ematen du behintzat, ez, bertze ikuspuntu bat gu ere, ibili garelako munduan, gure aztarna uzten, handitzetan behar baino handiagoa, segurazki. Bai, nik ustuz batzutan ahaztu egiten dugula pixka bat hori, ez? Gu ere izan garela, ez? Izan garela hori, orain ikusten duguna, eta pixka eta arraro bezala, eta gu ere arraroak izan gara, eta ibili gara, gu pixka esaten dut gu, ze nik uste dut Nafarroan erraza da, familia askotan, migrazio historia bat edukitzea, edo aita, edo aitatxi, edo ez? Eta erraza da horregatik esaten dut guk batzutan azten dugula, baina ez da aztu behar, ez? Komentatzeare pixka bat hor liburuan garrantzia handia izan duela diseinua, ez? Eta hor diseinatzailea da Rafa Eskiroz, eta oso esperientzia ona izan dugu, ze hasieratik ulertuzun primeran zer nahi ginen liburuarekin, eta egin du pixka bat liburu baino gehiago, ez, objeto bat, eta gaina oso konpromiso handia hartu zuen proiektuarekin, eta egin du objeto bat, eta nik uste horrek ere ematen diola balorea fenomeno honi, ez. Eta gero, bueno,
guk pentsatzen ginen ongi funtzionatuko zuela, baina harrituta gaude ja kasi ez daukagu ja alerik, osea, saltzen nahi da, baina oso ongi, eta pentsatzen nahi gara igual reimpresio bat egiteko, bueno, pues, hor liburuaren eraskin gisa badago zerrenda bat, 1.300 erregistro, 1.300 izen abizenekin, ez? Eta gaina pues baiaraka txailkatuak, ez? Eta hori ikusten da nondik etortzen ziren edo nondik joaten ziren nafarraiek, ez? Batez ere mendialdekoak ziren, Erribarrekoak, Aezkoakoak, Pasandarrak, Bortziritakoak, Madarrekakoak, gehien bat baiara horietakoak ziren, bai. Pello, azken ale horiek non eskuratzen aldire? Bueno, pues Nafarroako gobernuaren argitalpen fondoan, Navas de Tolosa kalean Iruñan da ona, eta gero liburu dendetan ere banatu da, baina ez dakit, ja gutxi gelditu izanen dira zirueski. Dena den... Bueno, alerik gelditzen bada horiek eskuratu, eta Pello karroten zuen moduan, bertzenaz egonen da, seguru eskere bigarren reimpresio bat, eta kaso, impresio gehiago ere etorkizunean. Erraten genuen moduan, liburu horretan nahi informazio, xelebrekeria eta argazki ederrak, hemen guri kontatzen eremu arteko kooperaziorako eta kanpo hiritargorako zerbitzuko zuzendaria. Pello Pellejero, hau guztia sustatzen eta guztia kontatzen. Pello, mila esker handitz hartutako denbora honengatik. Eskerrik asko zuei ere. Iruñeko udalerrietako albisteak. Antxoainen, Antxoaingo alkatea Ander Oroz eta etxebizitza sailburua Jose Mari Ayerdi, Madrilera joan ziren astearte honetan garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioarekin hitzarmena sinatzeko. Hitzarmen horren arabera, €1.000.000 erabiliko dira Europako funtsetatik Next Generation Mendikale kaleko 74 etxebizitzatan inguratzaile termikoa birgaitzeko, lehenengo faserako, eta hiri ingurunea hobetzeko. Guztira €2.000.000 bezabarne erabiliko dira 74 etxebizitza horietako bizilagunen bizi baldintzak hobetzeko. Bizilagunek udalak eta Nafarroako gobernuak Nasubintzaren bidez, elkarrekin egindako ahaleginari esker. Arangurengo udaleko oinarrizko gizarte zerbitzuen alorretik, oinarrizko gaitasun digitalei buruzko ikastaro bat aurkeztu dute, administrazio ekonomikorako doakoa eta enplegu eskatzaileei zuzendua. Urtarrilaren 16tik 27. Eta Iruñean aurre eta familientzako izaki askotarikoak unibertso anitzetan tailerrak astearte honetan hasiko dira Ziudadelako arma aretoan. Horretaz gain, egun hauetan jaso ez diren 2023ko 1.150 udal egutegik abenduaren 29an jarriko dira herritarren eskura, Deskalzos kaleko 72 zenbakian. Eta azkenik Aldezarreko sarbide kontrolatuko eremuak Isuri Baxuko eremua izena hartuko du, baina aldaketa horrek ez du zirkulazio murrizketa berririk sortuko. Iruñeko udalak eremu berri horien ezaugarriak zehazten dituen araudi nazionala onartzeko zain jarraitzen du. Eguberrietan, langostino eta polboroiak jateaz gain, badago beta bertze gauzak egiteko eta horietako bat izaten alda, ekintza ekimen kulturaletara joatea, antzerkia, adibidez, aski arte modu ederra hori batzuek ahaztu dutena eta bertzek berreskuratzen ari duguna pixkanaka, kontu eder hori.
Eta hain zuzen ere, Gaiarren badugu horretarako eskaintza mardul eta zabala, eta ikusiko dugu, oraitxen justu Eguberrietako ziklo honetan zer dagoen, eta baita ere 2023an zer izango dugun, hementxen badituzte liburuxkak, hau ja agortutakoak, hementxen ziklo berrikoak, hor Gaiarreko sarreran hartzen alko duzue, webgunean baita ere, baina guk gaurkoan zuzenean jakinen dugu zer dagoen bertan, izan ere gurean Maialen Marin, Gaiarreko komunikazio arduraduna dugu hementxen. Atxaldeon, Maialen? Atxaldeon, Gorka. Mil esker gurean egotegatik, Maialen, zu antzerkira ere ganen zara Eguberri hauetan polbori jaietaz gain. Bai, noski baietz. Jungo naiz, eta 2023an jarraituko dut juten. Eguberriak izaten dire garaiona gateko antzerkira, ze prestatu duzue Eguberri hauetan? Beno, justo Eguberriak heltzen direnean horrek Gaiarren gauza bakarra esan nahi du, gure antzerki Eguberrietako edo Gabonetako antzerki zikloa abian dela. Atzo eman genion hasiera, Canción de Navidad izeneko ikuskizunarekin, gainera hasiera polita izan duzen, bi emanaldi zituen ikuskizun honek eta sarrerak erabat agortuak zeuden, Charles Dickensen Cuentos de Navidad izeneko liburuan oinarritutako antzerki egokitzapen honekin. Baina, abian da zikloa, aurrera darrai, gaur, bihar eta etzi gaztelaniazko ikuskizunekin jarraituko dugu. Eta jada datorren astean, astelehenetik aurrera, astelehen astearte eta asteazkenean, hortaz 2023ko lehenengo egunetan, euskerazko ikuskizunak helduko dira. Aste honetan eta hurrengo astean beraz, aste honetan, zer aurkituko dugu Gaiarren? Erranen itzuke eskaintza jungo zela musika eta zirkoaren artetik, hildotik. Gaur zehazki Monsterrak helduko zaizkigu, Monsterrak hola sinopsian murgildu zapurtxo bat esanen izuke eguzki sistemako planeta desberdinetatik datozten monstruak edo lagun kuadrilla bat direla, haiek horrelako kontzertu bat eskainiko diguten, horrelako gonbidapen bat haiekin abesteko. Eta bihar eta etzi zirku proposamenak helduko dira. Oso pare bat proposamen dira, sopla eta paura, oso nahiz eta zirku proposamenak diren oso desberdinak dira euren artean. Biharkoa esanen izuke akrobaziaren mundu horretatik mugitzen dela, hortaz eszenatoki oholtza gainean edo airean ezakit ikusiko duguna izango litzateke bizikleta gainean egindako akrobazia, ezinezko akrobaziak edota korda batetatik zintzilik egindako beste hainbat akrobazia, hortaz nahiko ikusgarria ikusteko, Kataluniatik datorkigun proposamen hau sopla izenekoa, eta jada ostegunean izanen duguna paura izanen da. Kasu honetan zirku musikalagoa izanen litzateke. Hortaz, gainera pailazoen lenguaia agertuko da, poesiak bere agerraldia eginen du baita ikuskizun honetan, umore handiz, paura hitzak valentziarrez eta italieraz beldurra esan nahi du. Hortaz, hori izan litzateke ikuskizunaren muina, ez? Nola lehengoan pasain astean prentsaurrekoa eduki genuen, justu ikuskizun honen harira, eta zeinen garrantzitsua den denbora hartzea beldurrei edo beldurrengan soa ipintzeko, eta batez ere umorea, irria, zeinen tresna potentea den horrelako beldurrik handienak ere desegiteko, ezta? Hori da pauraren gonbidapena ostegun honetan. Ze beldur klase ikusiko dire? Hau da, ez dakit, alturetakoak, paiazoak, odolez zikinduak eta nabal batekin? Bueno, 6 urtetatik gogorako entzako ikuskizuna da, hortaz, bai txikientzat... Horre, ni hau sartuko nahi zer urtzen. Bai, txikitan sortzen diren beldurrak, ez dakit, argia ez dagoelako, ilunetan dagoena, baina gero, heldua garenean ere, badaude beste hainbat beldur txikitan errotuak edo sustraitu direnak, ezta? Batzutan jendearen aurrean hitz egiteko beldur horiek esate baterako. Horregatik, pentsatu dut oso ikuskizun intergenerazionala dela, esan nahi dut. Azkenean, batzutan entzuten dugunean antzerki ziklo familiarra dela, pentsatzen dugu txikiei zuzendutako soilik zikloa dela, eta ez da hola. Hortaz oso ikuskizun aproposa helduek ere, ez dakit, zerbait ikasi ezaten
ikuskizun honetatik, ez, pauratik. Familiak, hala ere, zer erran nahi dut, zergatik jartzen zaio nolabait ere adjektibo hori, zergatik da antzerki familiarra. Beno, azkenean, pentsa oraintxe bertan, karo, justo Gabonetako, Eguberrietako oporrak daudela, hortaz badakigu garrantzitsua dela eta momentua proposa dela aurrek beren gurasoekin edo aitonamonekin horrelako arte eszenitetako esperientzia bat eduki dezaten. Hortaz horren hildora sortu genuen ziklo hau. Familia artean joateko beraz. Bai. Orden, zirkua eta musika proposamenak aste honetan, zirkua gainera, ez dakit, tortzen zaizkigu beti irudi estereotipatu horiek, ez? Batez ere gehiegi ikusi ez dugunok, horregartuko dela pailazo bat eta, baino, badute zerbait gehiago, erran nahi dut merezi du ematea aukera bat behintzat zirkua delako mundu horri. Nik uste oso disiplina, arte eszenikoetako disiplina oso berezia dela eta denok liluratzen gaituena. Txikienetatik, handienetara liluratzen gaitu euren proposamenak ikusten ditugunean. Hortaz ez dakit, bihar eta etzi hortxe dago gonbitea zirkoaren hildotik. Zuetzare biltzen, Maialen? Hor korda horretan edo monozikloarekin? Maidazu urte bete. Agian datorren urteko Gabonetan erranen dizut bai zirkoan ibila naizela, baino momentuz. Igual murrizketak hasten dire gaiarren eta komunikaziokoak ere bai horretara. Maialen, urrengo astean euskerazko proposamenak zer izanen dugu gaiarren? Astelenean uniko izeneko antzezlana, txontxongiloen proposamena da. Kasu honetan oso gai interesgarria jorratzen du. Abiapuntua aurrena da. Pentsa, familia bat, seme alaba bakarra dauka, eta zer gertatzen da bigarrena heltzen denean, eta ume bakar horren, seme alaba bakarra horren erretaldia amaitzen denean, ez? Jeloskortasuna ateratzen da, eta horrek zenolako eragina dauka familian bertan, eta bere inguruan. Hori da gonbitea kasu honetan, Teatro Paraíso, Arabatik datorkigun konpainia izanen litzateke, hori haiek egiten duten gonbitea, humorez nahiko hunkigarria da, eta gainera nik uste txontxongiloen baita ere disiplina hori oso politia da ikusteko. Hori gainera pixket, igual galdu dugu gaur egun horren kultura txontxongiloena, hortzen dastatzeko aukera, eta erraten zenuen bezala, ez bakarrik gainera txikien entzat, baizik eta helduagoek ere gozatzen aurko dute ikuskizun horretaz. Bai. Eta asteartean zuhaitzak landatzen zituen gizona izanen dugu, beste antzezlan bat, kasu honetan sari badauka, dramaturgia honenaren feten saria irabazi du aurten antzezlan honek, eta oso mezu potentea esanen nuke, izan ere aurten, azkenengo urteotan bizi dugun krisi klimatiko hau dela eta naturari edo naturaren inguruan, gure flora, faunaren zainketaren inguruan egindako aldarrikapena izanen litzateke obra hau. Pertsonaia artzain batek egituratzen du antzezlan hau, artzain honek 30 urte eman ditu zuhaitzak landatzen, eta hortaz bizitza sortzen, bizitza etzegoen lekuan, eta hortik aurrera, esan bezala, naturaren aldeko oda bat izanen litzateke antzezlan hau. Hortzen ikuskizun hori, gainera ez dakitala izanen den, baina badire halako kasuak munduan ere bai, egon direnak, personak balandatzen ezagizen bat urtez halako oianak, eta ematen zugarraten zen bezala bizitza gehiago planeta gero eta grisago honi, beraz eskaintza hori, eta nola akitzen da astea? Asteazkenean Tartalo gaztaren sekretua izeneko antzezlanarekin, oso ekoizpen koloretsua, divertigarria, gure mitologiaren ziklope famatuarekin, edo ziklope famatu hau protagonista duena, eta ez bera bakarrik, Matilde izeneko emakumezko artzain ausarta dauka baita ere protagonista, berak oso prest dago Tartaloren gaztaren sekretu hori ezagutzeko, eta hortaz kondaira moduan kontatuko digute ikuskizun honetan zertan datzan. Eta hiru horiek euskeraz beraz, heldu den astean euskaldurentzako hortzen parada, ezakit, publiko euskalduna ekartzea zailago izaten da Maialen, txikiago, gutxiago gara, orduan ezakit kostatzen du gehiago, nolabait ere aurkiak betetzea.
Apurtxo bat bai, erranen izuke. Baina, bueno, horretan diargu eta momentuz denboraldi honekin, arraro izan du da baita ere azken urteak pentsa pandemiaren asunto honekin guztiarekin, nahiko zaila izan da orokorrean arte eszenikoentzako jendea antzokira ekartzea. Baina bai, justo denboraldi berriari ekin genionean orain irailean, bai sumatzen dugu jendea gogotsu dabilela, eta euskarazkoetan momentuz harrera ona edukitzen ari gara. Beraz, hortxen euskaldurentzako, deia, hor ere bai, euskaldunak bakigu arro militante garela euskararekin, baina, bueno, kasu honetan gozatzeko ere aukera dago. Beraz, hortxen, deialdia hurrengo estean, badakizu, 3 ikuskizun euskaraz, eta Maialen, baitere, 2023ko programazioaren, bueno, ezagit, zati handi bat ja pentsatuta duzue, nola egiten da, lehenik eta behin, nola pentsatzen da 2023an zer eskaini hor, elkartzen zarete, ezagit, gela ilun batean 4 edo 5 eta konspiratzen duzu, jakiteko zer jarri? Bueno, horretan dihardute gure programazio departamentuak dihardu, gure zuzendaritzarekin, eta gu normalean 6 hilabeteko aurrerapenarekin lan egiten dugu programazioa istekin. Beti gelditzen da izenbururen bat, isteko, azken orduan heltzen dena, baina bai normalean 6 hilabeteko lehentasunarekin, aurrerapenarekin landu egiten dugu. Duela ia pare bat aste aurkeztu genuen hortxe daukazun programazioa, liburuxka hau, gure antzokian dohainik har dezakezuena. 40 izenburu baino gehiago izanen ditugu Gaiarreko oholtzan, urtailaren 15-etik ekaina 2 bitartean. Eta euskarak ere bere momentua izanen du programazio honetan. Pentsa urtarrilean euskarazko estreinaldi bat izanen dugu, Lagun Beltzasko, Ramon Ibarra, Asier Ormaza, Asier Sotarekin. Komedia bat da, komedia honek aurrez aurre ipiniko gaitugu eure aurre iritziekin, oso interesgarria da eta batez ere irri egitekoa. Otsailean hondamendia izeneko antzezlana izanen dugu, kasu honetan azkeneko urteetan badakigu bai pandemia dela, bai Zaldibarko zabortegian pasatutakoa dela eta horrek guztiak gure bizitza astindu du, hortaz Axut eta Arte Drama konpainiek pentsatu dute horrelako errepaso bat egitea, aber zer nolako ondorioak eduki dituen jendearekin horrelako bizipen potente eduki ditugunak azkenengo urteotan. Eta jada martxoan Jerma izeneko antzezlana izanen dugu, interesgarria amatasunaren inguruko, egungo amatasunaren inguruko hausnarketa bat egiten du. Egia da, egun ere tabua dela nolabait emakumezkook seme-alabak ezin ditugunean neuki, ondorengotza ezin dugunean neuki, nolabaiteko tema garratza da, egia esan, eta eurek oholtzan eszenaratuko dute Jerma izeneko antzezlanaren bidez, Dramatika Errante konpainia, duela gutxi azaroan eduki genituen baita ere Altsasu izeneko muntailarekin, gurean izan dira hortaz martxoan, Ane Pikaza, Aitor Borobia antzezle gisa eta Maria Goirizelaia zuzendari eta antzerkigile gisa. Hortxen proposamen horiek, bada gelditzen da denbora, ez dituzue denak buruan eduki behar, horretarako duzue hortxen programazioa, bai liburuxkan, bai webgunean, eta deus ere, konbitea horietan parte hartzeko. Maialen, horretokatzen zaizu pixket zurea defendatzea, zergatik egu berri hauetan zinera joaten albaldin bagara, zergatik Gaiarrera hurbildu. Nik uste lehenengo gauza izan hiltzatekela kultura bai kulturari, kultura guztiei, ez? Badakigu guk oso harremana ona daukagu gainontzeko kulturako erakundeekin, noski baietz, eta arte eszenikoek, zerbait berezia daukate, batekotasun hori, ezta? Eta holtza gainean dagoena, kasi nola arnasten duen, ze ahotsekin hitz egiten duen, inongo produkziorik gabe, oso interesgarria da benetan hori zuzenean ikustea, magia berezia dauka horrek. Eta batez ere, euskaldunontzako baita ere euskarazko eskaintza hori egitea oraintxe bertan azkenengo asteotan ari ginen euskaraldiarekin eta baita ere horrelako sozializazio esparruak ekoitzea, bai arte eszenikoekin lotuta, baina bai zineman, kulturako arlo guztietan, benetan nik uste azpimarratzekoa dela, hortaz gonbitea hortxe dago, egu berri hauetan Gaiarre bisitatzeko eta arte eszenikoetaz gozatzeko. Zu Maialen gainera ibilia zara zinearen munduan, orain pixket hurbildu zara gehiago antzerkiaren mundura,
Sentsazio duzu antzerkiaren, antzezlanen mundutxo honetan jendea gehiago emozionatzen dela, publiko egual ez dakit, gehiago ukitzen digu ikusten hor pertsona bat zuzenean, edo ez duzu ikusten horako diferentziarik zinaren eta antzerkiaren artean. Bi gauzak ikusi ditut, bi sektoreetan, bai arte eszenikoetan, bai zineman. Oraintxe bertan freskoako daukat agian arte eszenikoetako esperientzia hori, benetan espeziala dela, bapatekotasun horrengatik, ezta? Emanaldi desberdinak izaten alditugu, ikuskizun berberarenak, baina emanaldi bakoitzak zeo zer desberdina izango du, eta hori aktore eta aktoresak entzute dituzunean, bakizu eurek esaten dute desberdina dela erabat emanaldi batetik bestera. Baina nik uste biek lortzen dutela azkenean, jendearen emozioekin konektatzeko bideak dira, eta ez dut bata bestearen gainetik ipiniko, kasu honetan. Antzerkia, gainera arte modu jasangarriena dela, hemen errandugu noiz baitere, beraz, garai hauetan ezin eskaintza hobea, hortzen pertsona batzuk, beren irudimenarekin, beren ahotsarekin, mundu berriak sortzen, erraten genuen bezala aste honetan eskaintza gaiarren gaztelerazkoa, eta heldu den astean euskarazko antzezlan bat baino gehiago. Maiale Marin, hortzen gaiarreko komunikazio arduraduna, guzti hau azaltzen, eskerrik asko. Zuei, mila esker. Hauxen dena, aste arte buru zuri ez behar bezain zuri honetan, magazinean, eta bihar asteazkenean hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.